Egunon, ni Francisco López naz, eta azalduko dut nola egiten dudan atzera elikadura ikasleekin. Adibide honetan, ikasleak egin du ariketa bat. Gauza batzuk ondo ditu, eta nik azaltzen dira, zer daukan ondo, hau eta ondo dago, iruzkinen bidez. Baina beste alde baten ez dagoen, hain ondo ez dagoen be, badau. Adibidez, HB hori, hau ez dagoen bat ondo, azpi indizia data. Eta formula honetan bebai, eta Pitagoras teoreman bebai. Eta hori be azaltzen dira. Hau ez dagoera bat ondo, itxura eta kontraste ondo dago, baina azpi indiziak eta gu indiziak ez. Agian, ikasleak ez daki hori nola egiten den, bat ere egin ez dagoelako. Eta orduan, nik bidali dut, beste atzera elikadura mota bideo bat. Azalduz, nola egiten den hori. Beraz, atzera elikadura mota egiten dut. Testua iruzkinen bidez, eta bideo bat, berak ikasi da nezala, nola egiten den hori. Bideoa, hau da. Eta bideoak egiten dagoena bakarrik, da, azaltzea nola egiten den goi indizia eta azpi indizia. Horrela, ikasleak ahal izango du konpondu bere ariketa, etxean edo bakarri dagoenean edo nire laguntza gabe. Hemen azaltzen da ondo, nola egiten da hori. Normal ipieta. Azpi indizia ipintzeko lehenengo markatu behar da, hautatu nik bezala. Gero, formatua, testua, eta horren barretik ikusten da goindizea eta azpindizea. Kasuetan azpindizea da. Klikatu eta egin da dago. Berdin. Bueno, bideoak jarraitzen du. Bideoak jarraitzen du, azkenean atzera elikadura mota bidira. Batu testuaka, hauek testuka iruzkinetan, eta beste hau bideoen bidez. Bueno, hau izan da guztia. Eskerrik asko, ondo ibili, eta beste bat arte.